Maria Luisa Urrestarazu, Ana Maria Ordóñez eta Juan Luis Bilbao Busturialdeko pensionisten elkarteko kideek prentza agerraldia burutu dute Gernika Lumoko kulturretxean. Pentsionistek deituta, datorren ekainaren 18an, astelenean, eguerdiko 12etan, Foruen plazatik abiatuta pentsio duinen aldeko manifestazioa burutuko da. Gogoratu Gernika Lumon astelenero batu direla elkarretaratzeetan pentsiodunak. Gutxienezko 1.080 euroko pentsioa eskatzen dute, pentsio sistema publiko duin eta bertokoa eta alarguntasuna 100% besteak beste. Pentsio sistema pribatuen aldeko soinua gero eta indartsuagoa entzuten den garai honetan, argi itxi gura dugu sistema horren defendatzeak zera dakarrela. Geure arteko egoera askorentzat marginazio bidean jartzen dauala, edota etena handiagoa izango dela aldabenen eta ezindabenen artean. Fraktura soziala gero eta makabroagoa, botere ekonomikoaren atzamarrak gero eta ahaltsuagoak eginaz, eta berengo kapa sozialak ahulago eta behartsuago. Horregaitik gonbidatu doguz eta gonbidatzen doguz, beste adin baten daudenak ere, datozela gure mobilizazioetara. Hau ez da pentsionista garenon arazoa bakarrik, orain indartsu ez bagara danok agertzen, ondoren datozenak makalago biziko dira. Egiz esan, uniko igori egondana, 100,5 izen da. PNV, EAJ PNV eta PPK-ben firmaben presupuestuen areko igoerak 1,6, oindinoie IPC-ek 6 dauen hori aplikoko dauela, egiz esan, uniko igoeri egondana, 1,5 izen da. Pacto de Toledok pensionistari 2011-etik geurko egunera 13 erreforma intzauz. Da erreforma guztiak danak esendiz pensionistan kontra. Gu eskatzen dugu IPC-en igoera bat pensionistak guztizentzako. Gitxi kobratzen dauenak da asko kobratzen dauenatzako. Gero, gauz eskatzen punto bat 1.080 euro pentsio minimua. Da hau ez da geuken jugun invento bat, hau sartzen daue Karta Sozial Europeatik datorren rekomendazio bat, da Euskal Herrizen salario medio ponderado 2.000 eurokue bada horren 60 diz 1.200 euro, hau izango legiz salario minimo interprofesional. Gaur egunin, hau dauz 715 eurotan. Bidazoan, amendiko aldien, bidazoan beste aldien, endaian 1.400 euron dau. Gu ez gauz eskatzen 1.200, da horren, 180 da 1.080 euro. Pentsio minimua, ezer ez dugu eskatzen. Gero, hirugarren punto modure, honen mozinuek erun dugu sudaletxitara eta bar, pentsio sistema propizio bat eskatzen dugu. Euskal Herrizen erabakita izela gure pentsioek, da honetako eskatzen zagu Komunidad Autonomako gobernuri, Gobierno Basko eta Nafarroko gobernuri, eskatu daizela, transferentzien Madrilera, hori politikun biharra da, ez da gure pensionistan biharra. Seguridade soziala politikune, agente sozialak, sindikatuek, enpresarizun elkarteak, eta bar, euren biharra da. Gure dagun nahi dugu pentsio sistema propizio bat. Hemen Euskal Herrizen pagada izena. Da gero gauz bebai kontra hor agertu dan da firma horretan PNV-ek eibazen akordue presupuestuetan PP-rekin agertzen zan bebai zelanik atzeratute ben 2019-txik, ez dakit 2021 batera edo 22 edo, bueno, urte bi edo 3 faktor de sostenibilidad. Hau gure urrengo jubilaten doien jentientzako oso kaltegarrizia izango da. Jente horrek, segun eurek etxen dauze kalkuluek, zema bisiko dan jentie eta tiro bardinaz pagau
como la esperanza de vida es mayor, orduan esaten dago, etxen dago kalkulo bat, hone jaixo dizenak generazio hori 55-etik 60 hamarkadakue, famoso baby boom izen zena, jaixoteko indizerik altuen agon zen Euskal Herritzen, horrek azten dizenin jubilatzen, 2023 bueltan, honek egingo dauze kalkuluek, da diro bardinaz, pagabide jente gehiauri, horrez zeingo dau. Amendik 4 urtera jubilatzen danak, pentsio masimue eizengo da, oingue baino, baju haue. Da, hone diz, horre pelota guztiz sartzen dozkuzenak, Pacto de Toledo mitxartez bestetik eta bestetik. Ez dugu etxiko, asko gara, indartsu gagoz eta razoiez beteak gaude. Atxeden hartzeragoaz, oporrak alabei eta semei laguntza eskaini beharra. Baina, urriaren batean, barriro bueltatuko gara kalera, eta gure arduradunek, bateko zein besteko, entzun egin beharko gaitue errealitate bihurtu arte ezelako konplexurik barik eskatzen duguna lortu arte. Pentsioin duinak danontzako. Ekainaren 18-rako ordoa gonbidapena. Busturialderako Gernikara.